Bueno, guk urrengo gunean nekatuta dela, hobeto, hor dela, salda hartzeko aukera izango du. Eta ingo du, esan dako, bera, berez, gure egin behar genduna, eta hau postera aukera baki du. Hau keneukan espa saldana, baina, bueno, salda badaukagunez, daztate ingo du. Behin goguna da, kefir eta banana irabiaki bat. Kefirra, sekula txorienen nik orain arte erabili gabe, bakiz hau probiotiko bat dela, eta hau berez da onjo bat, eta etxean oso erraza deukinan. Zuek onjo lortzen duzue, pusketa bat, eta esnetan sartzen duzu, eta onjo honek egiten duena, jogurra bilakatzen du. Bueno, egiten du, jogur moduan, solidifikatu egiten du esnia, eta estomorako eta oso ona, eta interesgarria. Banana, gero hemen daukat, agave sirope pixkat gozatzeko hau, hori ja bakoitza bere gustora botatzeko, estia nahi duzu estia bota, intxar batzuk gainera botatzeko, jartzeko eta kanela pixkat. Eta irabiakia fresko hartu nahi dugunez, isotz pixkat. Baina hori, gero. Honek ez dauka inungo ezer. Salda bat, salda bezez eintzazu ezuek. Olako gauzak egiteko horrek laukitxoak eta ez erabile. Hartu ez da kostatzen ezer, arategira jun, ezur batzuk hartu, etxian hartu oiasko erdi batero bebaiz hartuan, barazki batzuk, porrua, kipula, apio pixkat, perresilia nahi duzuna, lapiko azkarrean sartzen baduzu ordu betian, daukazu salda bat, ikusgarria. Eta gaina ez da egon beharran gainean olan lapikoa ere begira. Jun bitartian, umiak egon, ero nahi duzuena, txeko lanak egin, ero eserita egon sofan, nahi duzuena. Baina salda on bat egidazue. Gatzez eta probatu, eta ero izango zen orduan. Salda, katillo bakoitzeko, eta zu bitxartean, katillo kada bakoitzeko, limoi erdi, ni lima jarriko diot, punto esotiko pixka ematiko, Nafarroa esotiko. Eta gero tabasko pixka botako diot, eta tabaskoak ingo dio, hori be, gustora, pikante pixka da bat. Laugarren gunean zerbait geratu zaigu kontatzeko, ez? Bai, bertsolariak aipatu ditugu, eta Aimar Karrika aztua genuen, gure laugarrena. Bai, eta Laitz Rekondo ibiliko da gai jartzaile. Eta gero ere, bi musika talde ere antzezaizkigu. Hori, alde batetik ditugu xutikekoak, lapurtarra dienak, eta bertsioak eta hola egite dituztenak, eta nahiko talde martxosua. Eta bertzetik, Arango Baiaratik ere toriko zaizkigu, Alide Sanz izeneko talde bat. Hor badugu, txikiak handi izeneko proiektu bat, eta orduan hizkuntza txikituekin eta egiten ditugu harremanak, eta horten aritu gara, eurekin Arandarrekin, elkartruko egin dugu. Aran erraiz, ni Aranen egon nintzen 6 hilabete lanean, eta da frantzesa eta kataluniarren antzeko lako nasketa, badauzkate izake bateko. Bai, oksitaniera familikoa. Bai. Eta, bera, beraiekin izan dugu hartu emana, gero ondotik ere Makiritare izeneko Venezuelako indigena batzukin, hizkuntza txikitu batekin, eta orain hilabete bat eskatxe Irlandar batzukin ere egin izan dugu, egin genuen olako truke bat edo. Euskot gaelikoa, euskara, eta horren inguruan. Eta orduan, preset horri dire, Arandarrak, etortzeko, eta ze musik eta ze martxa hartzen digute. Bai. Erki, hori politia izango da. Pikantea bai ero ez... Neurria, pixko bat, ba. Nik ez da izan botatzen zen. Honek bai, honek gutxixo. Atzean nola idio, raua! Bueno, honek hartuko dut, mesedez? Venga, ba. Esageratuak. Zuek, Bizkaian, biberoian txikitan umeai, jartzen die, esnea 3 eta bat tabaskoana, normalen, oitzen juteko. Bai, gorputza egiten juteko, eta hori, zero, baina, Bueno. Hartu, hau, eta orduan, hau salda... Itxura gana. Baina hau berua dago, Ni koiarakin, salda normalen katillutik, erandarko zan, ez? Baina, ozteko igual. Telebistan da. Ona, zuria igual. Bizkaiako proportxetakoa, zuria. Ona. Aitz ona. Ona. Bai, iten du. Bai, iten du, berotu gorputza. Bai, ona da. Bai, probatuko eta zuena jakitatik zelan, urrengo aterako. Hau probatuko. Bai, agitz pikantia da. Bueno, probatuko dugu. pixka pikatzen du. Neurrin hartuko du. Venga, nik ere bai. Baina limoia saldarekin... Somatzen da. Eta kombinan, bizitasun puntua demate. Zer aitor. Momentu, ez? Ez tio saltzen? Gutxi hartu dut edo. Ez, bai, minio ongi. Guentzeko modu. Niretzatxo bera. Bai. Bai, Mexikon egon ginenean bezala. Nean nahi hau zan, 6 hilabete, eta esaten zuen, urte bete egon nintzen, enekila zer jaten nuen. Ja dena zapore gabea, ez? Zapore gabea, lokartu eta ero. Ez nion botatzen, baina noiz bait zerbait, Baina saldo lanean. Limoiana,
probatu oso ideia interesgarria. Bisitasuna, eta bueno, eta askoani onartzen du, bale, pixkat junintzait eskuan. Pixkot. Zuna da zuenean? Pixkot. Hala. Bananak hartu, laban pare bat utziko izkizuet, eta hori pusketatan moztu. Hartu, labana. Eta irabiak hau, bueno, umei eta helduentzako, denentzako oso interesgarria, eta kefirra benetan sabeletik eta holan digestiokin eta irutzen zaten akolan arazokin. Probatu kefirra. Jogurran zapone antzekua dauka, holan pixka bisixagoa da, baina, eta lortzen duzue behin onjoa lortuta, bueno, horrekin daukazue, gero hori bai handitzen juten da, kontuz atxeti botatzen zaitu. Vale, kefirra. Barrura, gero, isotza, hau, freskotasun puntu bat emateko, 6 atal edo gutxi hora era, eta, bueno, hemen gozol sale artean nagoenez, ne ekipoko adianez. Sirope. Agabe sirope pixat. Ez badukazue estia ere balio du, estia erabili, ez da inungo problemika. Zenian hau da, intxaurrak antzizizuz. Intxaurrak gero, gainetik boteko izkio, polita iteko. Bale, ez dela hemen. Aitzongi. Eta honekin, oin. Dana ondo txekito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemenik izot pusketa badago. Bada. Kopa korruptzizet. Harri hemen, Aitor. A ver, hau atzera. Sirope gehiagir bota, ze bananak berak, bauka, niko, heldua baldin badire, nahiko azukre izaten dute. Eta hemen daukazue. Zerbait freskua, goizerrin hartzeko. Itxura ban honek ere, Bai, eta usaia, Eta usaia. Hemen dena usaia, hortik ez dute sumatuko, minio. Asmatuko dute hori. Bai, aietuko da. Bai, nik aipatu izan du inoiz, badaude ja zinemak eta non pelikulan zehar, antza botatzen dute, nolako fli-fli, nolako vaporizadore batzuekin, zauden inguruan usaiak edo. Eta orduan ja horrekin jolasten nahi direla, eta bai, gaur egun zer zute asmatuko. Edo zein gatza. Bueno, zer geratzen zaigu esateko. Garraio publiko ero zerbait egongo da, ero... Bai, hori, lantzaderetaz gain, garraio publikoa, gure ingurukoa, Baztanesak, Elizondotik 9:30 aterako den linea, Lesakaraino. Ja, bertaraino. Bertaraino, normalean zubian gelditzen da, baina herriraino. Eta gero Burundesak, Irundik aterako dena, bai, indartuko ditu bere lineak, jarriko ditu egunean zehar linea gehiago, eta aterako da Renfetik, gero topoko paradan ere geldialdi bat, gero Bixeran, han ingurukoek badakite nonden, eta Lesakaraino barruraino ere. Beira. Orduan, baina hori ere garraio azkenean, Gipuzkoatik ero Bizkaiatik etortzen zatenak, norteko trenean ero esaten dara, Donosteraino, Iruneraino jutea dago. Eta anatera eta bertan autobusa hartuko dute. Baina, bueno, esan dako, beti normalean herri guztietan egoten dira autobusak, enteratu, oraindik jaztek gara izango zaeten, baina aldala, eta kotxean entortzen mazarete, partekatu, bete kotxea ondo mesedez, 5 lagun erotorri, Eta, gero ere aipatu, duela aste batzuk egin ditugula, sexu erasoekin edo, sortu da material didaktiko bat. Urtean zehar ere pixko bat, guk ikastolan ikasleak 6. maila arte ditugu, eta horre egin genitu pixko genero rolei buruzko ikastaro batzuk, saio batzuk, anixe elkarteen eskutik, eta gero sortu dute unitate didaktiko bat ere lehenbizko eta 3. mailarako pixkoa zuzendua, sexu erasoen inguruan, eta olako goien inguruan pixkoa sensibilizatzeko. Horiek martxan jarri ditugu ikastoletan, eta bai. Eta Nafarroainez egunari begira ere, dei hori egin nahi dugu, pixka bat, tamalez egin behar da. Bai, hori egin beharko. Hori tristea dana, hortara deia egin beharra, hori da, hortara iristea, eta gaur egun notizietan ematen dutenean, ez da ekiko nungo festa pasadie, eta ez da inungo erasorik egon. Hori notizimo egon bota behar izatea, hori da tristea, eta hemen pixka, buruakin jokatzen dugun, eta azkenean errespetu besterik ez da. Hori da, eta bertan egongo direla, laguntza emateko txokoak, behar izango balitz, espero dezagun ezetz, hoxe. Bakizue, teletik Nafarroinezen, igande hontan. Topa ingo du horrek. Bai, guregatik eta...
Apa. Haure ona. Ze ona. Freskoa. Itzona, bai. Hau errez hartzen da. Errez egin ere. Errez egin, eta eran. Aurre, itamateko, postre moduan, edo nentzako, Hau,